Kaixo, Enara naiz, Olatukopeko koordinatzailea eta Ara Gorputz elkarteko kidea, eta gaurkoan zaintzen garrantziari buruzko hausnarketa batzuek partekatzera nator. Krisi garai honetan eztanda egin dute gauza askok eta ziurrenik ere gure barnean mugimenduak izan ditugu. Gure zaintza propiotik abiatu gaitezke ondoren bizikidetzan zein gure elkarte eta kooperatibetan elkarrekin gaiari heltzeko. Ezinbestekoa da jakitea nola gauden benetan aurrera egiteko minik egin gabe. 3 mailetan aztertu dezakegu hau ondorengo galderak egiten adibidez. Nola dago nire gorputz fisikoa, badut minik nunbaiten, kalitatezko deskantsua izaten ari naiz, eta burua zeintzuk izaten ari dire dituan pentsamenduak eta zergatik. Eta emozioak zer da tripetan sentitzen dudan hau. Galdera hauei maiz erantzuna ematen gurekin harremanetan egongo gara, eta besteekin partekatuz harreman zintzoak sortuko ditugu gure ongizaterako eta elkar zaintza praktikatzeko. Etxean, bizikidetzan, tarteak eskaini ditzazkegu praktika hauei, erantzunak elkar partekatuz. Horrela, emozioak identifikatzen eta izendatzen goazen inean, gure zaintza propio eta kolektiborako estrategiak garatzen joango gara. Bestalde, egunaren hasieran adibidez, antolaketa orokorra egiteko batzar txikiak egin ditzazkegu. Honela ere, elkar zaintza norberaren denbora eta beharren neurrian lantzen joango gara. Olatukopetik, zaintza dekalogoa sortu dugu kooperatiba eta proiektu ezberdinetan martxan dauden zaintza estrategia kontutan hartuta. Eta azkenik esan, sistemaren azkartasuna ekiditeko eta errealitate eraldatzaileak sortzeko barrura begira jartzea ezinbestekoa dela. Eta beste batzuekin batera egiteko aukera badugu, oraindik asko zobe. Zaindu gaitezen!